teknologia berriekin, bidaietatik postalak bidaltzeko ohitura galdu egin dugu azkenengo urteetan, baina postal horiekin biografia oso bat osatu daiteke, eta ez pertsona batena bakarrik, baita hiri batena ere. Garbine, zuko ohiturarik baduzu, argazki zaharrak berrikusteko? Bai, eta liburuk eba ditut, desente, bai. Argazki liburuak? Bai, garai batean, ez dakit diputazioak edo kutxak edo baten atera zituen olako liburuk. Herriz herri atera zituen eta olako batzu baditut. Eta txundituta begiratzen diet, Tolosakoa bea, Donostikoa ere bai. Izugarri irute zait. Jendearen arpegik, kaliak, izugarria. Jasone, orain postalari buelta eman da, ezta? Bertako idatziekin ere literatura egin daiteke, ezta? Dudari gabe, bai. Gainera postalek badaukate gauza bat gaur egunko ohiturekin alderatuta, eta da, postal bat norbaiti bidaltzeko denbora hartu behar dezurtarako. Lotzen baldin baditugu bidaiekin, lehen zan bidaiatu, lekuak bizitatu, gero postal bat erosi, sello bat erosi, idatzi eta bidali. Gaur egun jende askok zer egiten du. Joaten da leku diferentea bizitatzera, baina ikusi baino dauden denbora guztian kamerarekin argazkiak ateratzen, gero hor lainoan gehatzen dian argazki horiek, ezta? Eta nik uste dut askoz, ez dakit, igual adin badoka dalako, baina nik igual badokat puntu erromantiko hori, ez pixkat Garbiñek aipatzen zabana, ez da? Argazkiak, postalak hor geratzen dira fizikoki, bai, edo kutxa baten, edo liburu baten, eta hori bizitza kontatzeko modu bat, historioak daude hor, ez da? Pena bada, gaur egun gero eta gutxiago bidaltzea. Argazki zahar eta postalen gaia ez dugu alperrik atera, Donostiako Michelena Arte Grafikoetako familia enpresak liburu berria argitaratu du. Donostia postalez postal. Bertan, 1902tik eta 1930 bitarteko postalak bildu dituzte, eta Donostiaren iruditeriaren historia kontatu dute. Postal hauen jatorriaz eta liburuan nola sortu duten azaltzera dator, hurrengo gonbidatua, biba, Nagore Michelena. Kaixo, Nagore. Arratxaldeo. Eta liburu ekarri duzu, ez da? Bai, noski. Bai, ikusi dezakego? Bai. Ea, ba, bertxe, nointxe dago. Bai. Tak, eta barruan postalak eta argazkiak, ez da? Hori da. Ze polita. Nola sortu da ideia hau? Urtero egiten dugu liburu bat, monografiko buldumen zean, eta hau da 33. liburua. Eta nola, gaiaz genukan, nola zegoen kilikolo, azkenean irailan esan nion aitari ben gaia. Aukeratuko egu gai bat, eta nor dauka bildumaren bat edo, eta Luis Pepek, lagun batek, dakali bilduma bat, eta egin dezakegu horrekin liburu bat, eta hola hasi ginen. Beraz, Luis Pepek ekarritako postala dira guztiak? Bai, dauka 400 postal, eta ekarri dut bilduman, nahi olin badezua ikusi. Horrazpian aldaukazu? Hemen izkutatuta, bai. Ene? Bai, oso ondia da. Eta hemen daude, 400 postal, eta hemen dikan 200 aukeratu ditugu. Gaia gutxi gora bera, historia pixka batekin hor, eta, nik uste dut polita gelditu dela liburua. Badakigu Donostiako postalik zaharrenak noizkoa diren? Gutxi gora bera, 1882tik hor hasi zian, eta bilduma hau hasten da 1902 urtean. Orduan, bilduma hau gutxi, postalak, gauza bitxia dauka honek. Zer dauka bitxia? Postalak askok, 1905 arte, ziren atzekaldean idazten, baitzika aurrekaldean. Hori da, bai. Atzekaldean ziren sinak ipintzeko. Ados? Bai. Orduan, aurrekaldean idazten zen, hemen zegoen franja bat. Hortxe zerbait idatzi eta kitxo? Bai, hori da. Eta hau izan zen 1905 urte arte. Hortikan aurrea, hasi zen gaurko postalak ezagutzen ditugun bezala. Eta hau Luis Pepe kontatu zian, eta bitxia iruditu zitzaidan, oso polita. Nik horienekien hor argazkitan ikusi dugu gainera Luis Pepe bera. Postalak ikusiz gero, nolako Donostia ikusiko dugu? Kotxerik gabe. Bada zerbait, Kotxeak zauden,
baina ez egon olako masa eta jendetza eta ezakit, daude leku askok oso garbi ikusten dienak, ez? Ez da gaur egun bezala. Hori da igarri duzun aldaketarik handiena. Bai, eta gero gauza asko ez daudela, ere. Adibidez, guk ez dugu ezagutu Igeldoko tranbia aereoa. Ez Igeldokoa ez barkatu, Uliakoa. Uliako tranbia? Bai, aereoa. Aereoa? Bai. Hola, kable batetik zintzili joaten den horietakoa? Bai. Bai, eh? Bai. Horrek esan nahi du, postaletan agertzen diren, hori da adibide bat, baina eraikin batzuk eta bar gaur egun ja ez dira egongo. Ez. Batez ere, nik gehiena igartu dena da, zezen plazak, niri zaizkit gustatzen, baina 12 zezen plaza oso den. Bai, eh? Donostin, 12? Bai, 12, bai. Eta orain, Ja, orain etxea daude, ezta? Bai. Beste, hobeto. Beste. Garbine, haze liburu ederra eta haze argazki ederrak, ezta? Bai, gustora, emango nuke etxera gaino. Ez di baimenik emango. Ez dizu baimenik emango. Bueno. Ez eixe. Bestalde esan beharra daukagu, Michelenan 70 urte daramatzazuela lanean, monografikoak argitaratzen dituzue, lehen esan dugun bezala. Egia esan, 76 urte daramatzago. 76, ados. Bai. Aitona hasi zen, gero gurasoak eta orain anaia eta biok gaude, gehi lantaldea. Eta monografikoak orain dela 32 urte hasi zen aitak egiten. Eta hori, pozik, urtero egiten dugu bat. Orduan, hau izan da, diseinu aldetikan, postalen album bat izango balitz bezala, baino gero kuadernak eta berezia duka. Daka Josita, Ariz Josita. Bai, hori da. Eta zuek webgunean doainik jartzen dituzue ikusteko, ezta? Bai, webgunean doainik daude ia guztiak, baimena ez dituztenak, ez? 3 edo 4. Baina doainik daude eta gero ere erosteko ere hasi gea nola webgune berria daukagu, e-commerce ipini dugu erosteko daudenak eta bestela erosileike ere Ontza liburutegian eta Donosti ere. Jasone, zuri zer iruditu zaizu, lan hau? Liburu denan. Hombre, olako gero eta gutxi hau daude, ez da olako artelanak, esan edo olako bilduma, nun irudiari ematen zaion garrantzi hori, espazio hori, ez da, eta gero ez dakitena da, jendearen artean ze salmenta kopuru egongo da, ez da hori ja, baina, bestela oso gauza ederra. Egia esan guk oparitzeko... Oparitzeko taratzen. Bai, 33 urte hasi zen oparitzeko, bezeroi oparitzeko soilik. Eta jendea ditzen zuen imprentara ditzen, esan ez, nahi zuela liburu bat, eta guk ezin dizugu eman. Ez da, bezero ez balin batzea ezin dizugu eman, eta aserretzen ziren. Orduan esan nian aitari, guazan eramatea liburu dendetara, eta bertan eskaini ez. Nahi duenak erosi ezala. Hori da, baina lukro zea gabe. Eta orain, urtengoa, azkenean Donosti Kulturak lagundu zigun eta esan zigun ipini, zeren orain nik uste hau aterako dela. Eta egia esan egan egiten ari diala. Bai. Garbine, azkenean bat ere gabe geldituko zara? Bate gabe geldituko naiz, baina oso interesgarria da, batez ere, hiri baten historia laburra ikusteko. Eta harrigarria da, ze urte gutxitan zenbat aldatu den. Donosti ikaragarria da, zenbat jende, zenbat etxe. Bai, Donosti eta herri asko, ez da? Bai. Donosti eta herri asko. Nagore, Michelena, eskerrik asko benetan etortzearren. Orain arte egan egiten baldin bazuten, ja telebistan atera eta jendeak gehiago eskatuko du, baina albuma ere ekarri diguzu eta benetan ikaragarria da, horrela parez pare ikustea, eh? Eskerrik asko, Nagore. Mila esker.